Gurekin da Maian Peio Reparaz, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz, Peio? Ondo? Pozik? Gustora? Ja, hau da zure gaurko azkenengo konpromesua. Bai. Eta aztua nuen, Eta kagada nire aldetik, Aztu dozu? Baina ez, gero, ja, etorri nez, vamos, buruz, solo faltaba, Baina eske gauza batekin da bestearekin izan da, como, eta hostia, segia da, etorri beharra nuen. Eta atzeratu egin diazu eta mila esker, benetan. Eta gainera jendeari kaso egin diozu, hemen jende ezatzen nukan argazkiak egiteko, Bai. eta egundoko ambientea. Niri atzeratu diazu elkarrizketa, hori eskertzen dizuet, orduan, orain, nirekin elkarrizketa egiten ari zaretera, momenture batean izketan ari balima naiz ere, moztu nahi balima duzue, Don Patricio Contando Lunares abesten azten balin. Lasai ingo dela, Moztu, bai? Eta zuk nahi baduzu abestu kanta, Bai. bera ere, Vale, han abesten perfecto. dago mitartean ere, libre da, Peio? Peio, Maravilla. zuretzako egun hau, hitz gutxitan esan da, ze esango zinuan, zeit festa, ze da zuretzako. Antxietatea, ez. Broma da. Broma da, baina alde batetik bai. Ojo, Hori argi eta garbi esan behar da. Ez, ikaragarri egun berezia da. Ikaragarri egun berezia, ze gauza asko elkartzen dira egun berean. Hau da, inflexio puntu bat, nire urteko lan plangintzan ere, azken hilabeteak izan dira honekin erabazentratuta, bihar beste bizitza bat hasiko da, modu batera da bestera esatearen, eta aldi barean ere bada, apostu oso berezi bat, eta oso sentimentala ere kasu askotan, Adibidez, gaur, por hablar en plata, horrelako egunetan sentimental xamar jartzen naiz, eta nahiko irekitzen naiz, baina gaur adibidez kriston kagada egin dugu jaizkibelekin. Ze ba? Programatu ditugulako beste leku batean, jendea ez dakit non zegoen, nik ez dut ondo kontrolatzen zer dagoen non da zer ez, baina adibidez jaizkibel jendea hilara guztiak egiten ari zen leku batean, eta jaizkibelek egin du desfilea beste leku batean, eta jendeak ez ditu apenas ikusi. Izana, kagada ikaragarria izan da. Egisa da, alako egun handizetan, oso zaila dela, igual toki guztietara heltzia, Bai. eta lakua gertu Bai, bai. posible. Bueno, gure ardura zen eta hori gaizki egin dugu. Esan nahi dut, ez gara jaialdi handiak antolatzeren ohituta dagoen lantalde bat, eta horregatik alakoak egiten ditugu, ez? Pena horrek adibidez pena berezia ematen diniz, jaizkibelekin daukat, ez dakit, zerbait berezia, harreman berezi moduko bat sortu da, eta gaur akats hori egin izan gure aldetik, pues adibidez kriston pena da, ez? Eta hilabete bila daramatzagulako lanean, da ez da izte, horrelako gauzak dituzte horrelako egunek, baina, beste gauza pilo bat gertatuko dira gaur egunean zer, nik uste dut pozik jarriko nautenak eta Ondiokan eguna luzia da, Peio. Bai, esperemos. Eta zabaltzen hasita pertsonalki ze momentutan harrapatu zaitu bigarren edizionek? Como aprovechas, Ze momentutan, ze puntutan harrapatu zaitu honek? Pertsonalki? Bai. Nik uste dut nire burruka, eguneroko burruka modu batera bestera esaterren da pixka bat antsietatearekin hasteko eta gero autoexplotazioarekin. Hori da pixka, nire bi burruka nagusiak eta modu batera bestera loturik daudenak, ez? Nire pasioa da, musika, baina, musika ez da dena. Osea, esan dute musikaz gain horrelako proiektuak kudatzeak lan karga handia dakar, eta ni autoexplotatua bizi naiz. Horretan sinisten dut, ez? Ni naiz nire jefea, baina ez da oso jefe ona. Claro, zu igual zure buruakin oso autokritikoa zara. Bai, autokritikoa, eta gero egiten dudala lan karga handi hartzen dut nire gain, igual handi egia, ez? Bai, afizioa ofizio bilakatzaren kontu hori. Bai, baina gainera hori, muturra eraman da, ez? Adibidez, lotarako garaian, Peio, jartzen zarenean ohean, telefon hartzen duzu lotan hasi aurretik azkeneko momentuan azken errepaso egiteko, ala baukazu ritual bat deskonektatzeko telefonoa mesan hotxan utzi. Edo igual jartzen duzu lluvia relajante edo lako gauza. Nolako da Peio zentzurretan? Azken momentura arte telefon hartzen duenan, zen adibidez banaiz, azken momentura arte gauzak begiratzen egoten naiz. Nire. Eta ez daukat arazorik gero lo segituan hartzen dudalako baita ere, nire kasu propioan. Peio nolakoa da? Peio dauka gauza bat oso ona da. Egun osoa pasa dezake antsietatearekin gauza bat, arazo bat, beste bat dena delakoa, konpondu behar dugu hau ez da gizte. Baina gero, azkenean, nik nire erabakiak bizitzan hartzen ditut, beti ere pentsatuz, gero ohera sartu behar naizela. Eta ohera sartzen naizenean, lasai loak hartu behar nahuela, eta egunero lortzen dut hori. Ez dago egun bat, non, esaten dudan, hau egin dut, agian beste hori egin behar nuen, edo nire izaeraren kontra doan zerbait egin dut gaur, interesagatik, gauza batengatik edo bestearengatik, hori ez da kartatzen. Hilarena ez da zure izaeraren kontra, ez da? Inola zer. Aurreko urtean baita esan nuen, errepikatzen nahi, baina aurreko urtean hilea arrosa kolorekoa zen, aurtengo luka, zoragarri asko gustatzen Peio esan barra dago. Aurreko urteko ere, baina aurtengoak gainditzen du aurreko urtekoa. Ja ez du pentsatu nahi gire, urreko urteko aurreko ez dakit ze hostia egin behar duda. Kontuzar izarekin, aberredana arrosa utziazun, izarekin, oiako izarekin, ohera sartzea zegin dela. Vale. Zeia paimegita juten zea? Iruñean joaten naiz, baina hau ez dut Iruñean egin.
Hau Gorka Larkan etorri da ona gaur kontzertu horretik niri egitera, 11etan egin dit, 12 zen kontzertua. Bueno, eguerdian jo duzu, aurreko urtean ordutegi horretan edo ordu horretan Entol Sarmiento taldea izan zen, eta egia esan ansiade izateko, eta bueno, alako egoera batean, alako kontzertu bat eskaintzea jakinda eguerdia oso ordu zaila dela eta hori dena, gaur egin duzu, jendea bertaratu da, eta zezapore utzi dizue ordutegi horretan jotzeak. Bueno, kontzertuan zehar ikusi dugu ja petatuta zegoela erabat, eta orduan oso pozik ez horrekin, esan dut, ardura hori genuen ez, jendeak goizean etorraraztea ez, eta ez tarraza hori, eta egia esan nahiko urduri asunto horrekin, baina oso pozik emaitzarekin. ETS aurreko urtean ikaragarrizko papera egin zuen, eta aurten Pirris Porrosema Nimotos eta guk egin dugu. Orduan nik uste dute horrekin oso pozik duteko zerbait dela bai. Bale, esan dezu hau zala zure gaurko azken konpromezu, hemendik aurrera ze kontzertu ikusi nahi duzu? Bueno, uste dut jarraitu bitu dala lagunak, alde batetik bestera joango gara. Inertziaz. Nahiko nuke denak ikusi, hori ia ezinezkoa da. Baina, bueno, ez dakit baten bat aipatuko nuke. Egia da goizean, gure kontzertua amaitu eta kointzitu dugu denboran Inautekin, Inaute Lorrietarekin. Eta gure kontzertua amaitu eta besarkadak eman eta korrika Inauten estenatokira joan naizela ikustera Inauten amaiera. Adibidez, ilusio asko egiten zidan kontzertu hori ikusteak. Aizu Pello, Gaztea sarietan abesti honenari Gaztea saria eraman zenuten, zuk eta Ramonek eta Zetak taldeak orokorrean Itzulera kantagatik. Zuen hurrengo pausuetan, zuen asmoen artean da kanta hori gainditzea, esan nahi dut, Itzuleraren nivela ikaragarria da. Gainera esan barra dago, aurreko urtean, nik kanta hori entzuna banuen ere, hemen deskubritu nuela kanta horrek zuen impactua Zeit Festen, denbora gutxeina jendeak letra buruzekielako eta egundoko fenomena bilakatu zelako Itzulera. Urrengo kanta posibleetako batean asmoa hori gainditzea da, edo besterik gabe jaztamak entzen duzu eta tokatzen dena tokatuko da eta listo. Mira, nik abestigintza ikasi dut, Londresen master hori egin nuen, eta aipatu duzun saria adibidez niretzat berezia da, abestirik onena da. Nik idatzi dut abesti hori eta niretzat nire ilusio asko egiten dit horrek. Sari horrek, nire Londreseko tutoreari arrazia bidali nion. Ostia, begira, es mejor canción, no esta explicatzen, bueno, sin más. Eta egia da, galdera zintzen markatu hori. Ez, zuen urrengo pausuetan adibidez, hori bai. Kanta posibleetan zein den asuntoa zera da, abestigintza ikasi dut eta horrik ikasi dut gauza batzuk gure esku daudela eta beste batzuk ez ez. Esan nahi dut. Nik abesti on bat idatzi dezaket eta agian momentu ez oso on batean atera edo jendeak ez benetan ulertu edo jendeak ez sentitu bere edo dena delakoa, ez? Orduan, bueno, abestiak ateratzen zuaz eta ikusten duzu abesti batek duen impactua, modu batekoa, bestekoa den, dena delakoa, ez? Eta orduan, egia dara momentu batzuetan zuk abesti bat egin duzu, eske gaur egun Itzulera dena ez zegoen nire esku, hori ez dut nik egin. Puska bat nik egin dut, beste bat Ramonek egin du, eta sobre todo gero publikoak egin du. Ningo deu proba. Ze pasau da? Hasi abesten eta ea entzule jarraitze guen. Seguro? Egintzuk? Edo kanta jarriko dugu. Andre, hau esan izan bazen dilenago, txika. A ber, bestea akapela ingo dugu. Gaztea karaokia. Karo, guain kantat, a ber. Banago, Ezkara demora dugula, hau ez dela... Hemen txero. Kantu lirainez mendikate honek lotuta zure zauria nirea da ta kantu hau diona Antxala bero bat Xaxargia testigura zeuen urratxa Pello, urrengo kanta, noiz norekin bakaritzatozte, kolaborazio izango da, kontegu zuz zerbait, favorez, hemendik atera barko titular bat gaurkoan. Bai, Bai. Dios. Begira, kontatuko dut, estamos? Asuntoa da, aurten, egin genuen abesti bat hitzeman izenekoa, Okes Grases taldeko jendearekin. Andrea besteko gogoz dago, kantatu dago. Xazam zara, Xazam? Bai, sobrau. Ez, eta hemen oso ondo joan zen, eta gero Katalunian izan zuen ere bere hoi hartzuna, ez? Eta hori polita izan zen, jo dugu bastante, eta jode, jendea, harritu gaitu pixka bat, ere hartu dugula pixka. Pues aurten deitu gaituztea sako. Baina Katalunia eta Valentzian joko ditugu 12 kontzertu, olako zerbait, jaialdiak, increíble, alde hortatik, kriston pozik, kriston ilusioarekin. Eta nik zuzenekoan pentsatzen, ikaragarri maite dudan talde baten bertsio bat prestatu nuen. Zetakek zuzenean jotzeko. Gaur Zeit Festen jo dugu
eta jendeak ez zuen espero, jendeak ez zuen ezagutzen. Eta egin nuen, Katalunian zuzenean jotzeko. Gero asuntoa da, inbeste gustatu zaidala, eta inbeste sartu naizela bestian, da ekoizpenean, tabar, uste dut argitaratzera goazela. Bai. Noizko, udarako, udazkenerako, udaberrian bertan akaso? Agian udaberrian, ez dago oraindik erabakita erabat noiz aterako den, baina bai, Laster xamar ateratzeko asmoz, modu bat eta bestera izango da ere, Kataluniak eta Països Catalansek gugan jarri duen konfidantza eta eman dizkiguten aukera guzti horiek eskertzeko modu bat ere. Abestia katalanez izango da erabat. Ze ondo, urekin peio reparaz, zain izango garatzetaken urrengo kanto hori entzuteko. Aizu, Ramonen buelta ona izan zen ez da? Etxera ondo iritsi zen gero. 2 ordu eta erdi, ez? Gazteasarien ostea, 2 ordu erdiko bidaia taxian. Baina oso pozik zegoen. Paigorritik Bilboraino. Oso pozik zegoen. Oso fangara. Ibone galdetu zotzan, nia taxi xian, ziestatxo bat edo bota zegoen, ze karo, 2 ordu eta erdi kotxean sartuta. Eta ez naturri zen. Tipo gogorra da, ez da hilo ere egingo zuen, baina fina. Egia esan gaztea sariak izan ziren movida puska hori kontutan hartuta, heldu zen ara eta flipatu zuen, Flipatu zuen, sartu zen, argia, fokoa, jendea, entrevista, ez da gizte. Baigorri noi, ez da inbeste ikusten, igual, ez? Zuk esan biharra dakau, guri asko gustau jakulaiak gaztea sariak, dana zebilen tokizan gertatzen, sartu ginela barrura, iaia zauan zehose jateko edo erateko, eta gonza momentu oso politz bat, ikusi ginuan Erramun, bera bakarri patata batzuk jaten. Eta izan zan oso. Erramunen superfana gara. Oso handia da, bai. Peio reparaz, eskerrik asko ondo pasa, bendik aurrera, ja amaitu duzu. Ja libre zara. Bai, agustora nago. Azpindu egalak eta... Jarraituko nuke errato bat. Bai, seguro. Ez broma. Eskerrik asko, Peio. Eskerrik asko zuei, intensoa izan da, Bai. Gero ja argitu duzue, baina hasi gara de repente, un poquito Euskadi irratia hasi gara, rato bat. Ostras, gura izpazarra, mendik musu batenek, bai. Eskerrik asko, Peio. Plazerra, izu mila esker. Ondo segi. Vale, urren arte.